Museo honetan Kasek egin duen lana izan da, pixkat aukera berri bat ematea, eta gaur egun teknologia berriak eta tresna berrien bitartez eguneratzea. Eta hori nolabait irekitzea eta kasu horretan edonork bere kabuz museoa bisitatu ahal izateko prestatzea. Proiektu honek 3 gako nagusi izan ditu. Batetik komunikazioa, bestetik segurtasuna eta bestetik museografia lana. Komunikazio aldetik batik bat izan da irisgarritasuna eta ikusgarritasuna ematea museoari. Webgune berri batekin, erreserba sistema jarri eta pixka irekitzea mundura. Bestetik segurtasunaren kontua dago, kasu horretan batik bat bisitariaren segurtasuna bermatzea eta bertako piezak, dagoen ondare guzti hori, ondo gordea izateko, eta hor segurtasun sistema bat jarri dugu. Eta 3. duguna da museografia lana. Museografia lan horretan pixkat eguneratu dugu lehengo edukia eta ekarri dugu pixkat euskara digitaleretara, ikus-entzunezkoak ere barneratu ditugu, eta bestetik lehengo eduki horretan eta paneletan eta euskarri horietan irisgarritasun aldetik lan egin dugu, kontrasteekin, kolorekin, eta bestetik pixkat gaur egunera ekarri dugu kontakizun guztia. Gaur egun museo berriztatu hau bisitatu nahi duenak oso erraza dauka, eta horretan lan egin dugu. Batetik webgune berria dauka, eta bertatik erreserba egin dezakezu, oso modu errazan, eta kode bat jasoko duzu gero bertan sartu ahal izateko, eta zeure kabuz lasai asko bisita egin ahal izateko. Bestetik bertaratuta ere badago QR kode bat sarreran, eta hortik ere erreserba egin dezakezu eta hitzordua aurrez hartu, beraz oso erraza dago. Larralgo Ekomuseo berriztatu honek eskaintzen digun berezitasuna da gaur egunera ekartzen dituela landa eremuko bizimodua eta transmisio lan garrantzitsu bat egiten duela bertako ondareak, ohiturak eta guzti hori gaur egunera ekartzen modu errazean eta atseginean.